Kaixo gaude hemen, Zaraitzu Ibarrean, Itzaltzutik 3 edo 3 kilometrotara, sartzeko eta Biltzietako herriak. Bueno, pasaden korrikan, Inigo sartzeko gazte bat, gurekin egon zen korrikan, eta behatik eta utzi gintuen segituan, eta aurten ezin da gurekin egon, baina bueno, eramango dugu bihotzean. Aupai! Korrikaren memoria, Hori da. Oso gustora, atxaldeko 8 edo hasi dugu sua prestatzen, eta gero 10 aldera, ja faltzen denak, 17 bat edo, eta oso gustora. Gero, elkartu gara baita bizitako batzuekin etorri direla, eta orain guztiok batera ari gara joaten kilometrora, eta oso gustora. Jai giroa eta korrika giroa, bakizu. Nola prestatu zate korrikarako? Prestatu zate? Prestatu? Ni gutxi, zakite mendi, baina bueno, beti gogotsu eta ilusioarekin. Eta bueno, egingo dugu alduguna, seguro korrika majo bat egingo dugula. Gainera oso gogotsu gaude, Espartzatik pasatzen digutelako lekukoa eta guk pasatzen diegu Orontzeko herriari, orduan horrek baita ere ilusioa egiten digu. Hemen gaude, ja prestatzen 188 kilometroa. Hemen dator, ja iritsiko da korrika. Eta berez leku estrategiko batean, urduritasunen nabariet, nahiz eta 5.000 kilometroko distantziara egon, ez nago 5.000 kilometrora, baina urduritasunen nabari da. Ja ni urduri nagolako, inkluso. Eta, orain dator korrikako furgoneta, ez dakit ikusten den, hor ikusikoa pixka bat. Jende desiente egia esan, nik espero nunerako. Jente desiente. Ez dugu ikusiko lekuko aldaketa, pixka bat urruti jarri naiz, ja lekuko aldatuta etortzeko, bale? Saiatuko naiz detaile guztiak hartzen. Zemoz juten den asuntoa. Hortxe. Hemen dator korrika, Zaraitzura sartzeko kilometroan sartu da. Ojo ahi, Ibiltzia eta sartze ere! Venga, gozatu hori da! Lekuko agora! Karril batean, favorez! Karril batean! Venga, gozatu Biltzetako herria hori da! Lekuko agora! Añozko egun bat ez atera ginen portutik Beste mila kolore dun bandera jarritazutik Ematek eta arroka jarraitu arren gertutik Donostia bordatzen aritu gara Izan gaitezen bihurri, izan gaitezen bira Eta partxe bat begia jarri segun sentia ikanda Bela zabalduta eta auzolan ari tiraka Bihotzean dara magu mundu berri baten mapa Izan gaitezen pirata Latuko gara karril batean favorez Batu ditugu Kontu zumeekin Gure gara eta eskaletan unabarrak berak Gaide lekuko hori gora Zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lortu Kontuz Gure gara eta eskaletan unabarrak Batu
idatzi ez da zure bandera mastara. Zatoz txalupa euskadu parekide honetara, 10 urteren ondoren gero eta gehiago gara. Izan gaitezen bihurri, izan gaitezen pirata, partxe bat begian jarri zegun sentiari kanta. Belak zabalduta eta auzolanari tirakabi atzean daramago mundu berri baten mapa. Izan gaitezen pirata. Tipi-tapa, tipi-tapa. Belak Tipi-tapa, tipi-tapa. batu ditugu indarrak lotu. Gure gara eta askaritzak una barrak belak. Botatu. Zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu. Karri batean gara lekuko. Gure gara eta askaritzak una barrak. Batu ditugu indarrak lotu. Mundu berri baten mapa. Batu ditugu indarrak lotu. Mundu berri baten mapa. Hori da. Gatxoto aurrera. Gatxoto lekukoa. Venga aurrera. Animo, lekuko hori gora, sartuko gara karril batean, Belak. señores. Zabaldu Karril ditugu, batean. batu ditugu indarrak Karril lotu. batean. Aiu, gaire. Gure gara